23 urte ditu eta DBH-tik aurrera bullyinga jasan zuen. Batzutan bere fisikoagatik edo homosexuala zelako irain egiten zioten. Kontua bera isilik ere etzela geratzen eta jo ere egin izan zioten behin baino gehiagotan eta askotan bere arrebarengan aurkitu zuen behar zuen babes hori. Gaur gurean da Jon González. Kaixo. Kaixo, Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon, Arratsaldeon. Zer modu zaude, ongi? Bueno, pixka bat urduri. Bai. Hemen egondu izan naiz, baina, jazut gogoratzen zer dan telebistan egotia. Eta hala ere gehiago zerbait hain garrantzitsua kontatzia. Noiztik aurrera, hasi zinen zu jazarpena jasaten? Berez, DBH hasi nuen momentuatik, hortikan aurrera pixka bat hasi zen, pues, ja guztia. 13 urte, ez da? Bai, Gutxi gora bera. 13 urte... Hori da adina, ez? Zuen alaba ere 13 urte. Bai, berdin, 10 urte, 8 urte duela ja, pasa dela denbora. Eta, bueno, azkenian, badirudi atzo pasa dela, porque beti dago, gelditzen zaizu zerbait esperientzia horretatik, baina nire kasuan adibidez, badakit gaur egun naizen pertsona naizela, hortikan atera naizelako. Eta... Zu indartsuagoa sentitzen zara orain? Bai, eta txarrena da, zerbait txarra pasa behar dela, igual nik indartsuago sentitzeko, ez dakit. Berez ikusten dut, ez da ezer txarra pasa behar norbait ikasteko, norbait jakiteko, holako gauzak ez diala egin behar. Ez niri, ez inori, inork ez du merezi, ezkenean. Desberdina izateagatik, ez dakit, lagun kontua, jenti kontua. Jarri diezaiogun, izena jarri diogu gaitzari, jarri diezaizkigun adibideak, ze adibideak ere asko laguntzen dute, etxean daudenek ikus dezaten zer den, ez da zuri zer gertatu zitzaizun, zer gertatzen zitzaizun? Karo, ni hasi nuen DBH eta DBH hasi nuen momentuatik klasera iristen nintzen eta nik adibidez beti jantziot igual desberdin, nina ja beti apaindu dut eta junaiz pixat konfiantzakin. Eta azkenean niri gertatu zitzaitena izan zen. Desberdina da, orduan badakigun ora jun, badakigun ora jo. Desberdina da, guazen denok, area. Eta, azkenean ni urteak pasa eta pasa, hasieran pentsatzen nuen, hau jasan behar dut, hau pasa behar zait niri, desberdina izateagatiko, ezer, eta nik esaten nuen ezetz. Eta nire kasua izan zen nik ez nuela kontatu, eta ez nuen esan. Zuk gurasoei ez zenien ezer esan? Ez nuen ezer esan. Pentsatzen nuelako ni atera behar nintzala hortikan. Eta nire ustez hori txartu hau, beti egongo da pertsona bat, laguntzeko prest, edo beti egongo da guraso bat, ikastolan norbait. Adibidez, kontatu duten bezala nire kasuan eskola, bai, pixka bat epel. Unme kontuak dira, adina izango da. Eta azkenean inorgetzun gelditu. Eta nik gelditu izan behar nun. Sortea nire arreba zegoela eta lagundu eintzitela. Inorketzuen gelditu, irainak, esan dugu? Hoi da. Jo ere bai? Karo. Ni lehenengoa izan zen beti irainka, hastea, eta ni ez naiz inoiz isildu. Orduan, ni pentsatzen nuen jokoan sartzen banintzala, igual defenditzen ari nintzala nire burua. Tatzan kasua, porque sartu nintzen jokoan eta joindu naiz. Ni defendatzeko, ni ez lurrean ikusteko. Eta ez zara iritsi behar horreaino. Orduan, hemendikan ere, hori gelditu behar da. Eta jentia ikusten baldin badu ere esatia. Igual nik ez naiz gai, ni esateko, ni komunikatzeko, nire arazoa. Eta norbaitik ikusten du eta lagundu dezake. Zentzu batean edo bestean lagundu dezake edozein pertsona. Eta zure inguruan zeudenak jabetzen ziren, gertatzen zenaz, guraso etzenien esan duzu ez, baina lagunak? Azkenean ere, DBH nengoenean ez nintzen pertsona bat lagun asko zituela. Orduan beti ginen, ez dakit, talde bat hiru ginen, eta hiruoi, igual neri, beste gunean beste batei, eta azkenean ginen isilak edo horpina egin genunak, eta ez genuen hortikan atera. Ezin genuen. Dena den, orain atzera egingo bazenuke, beraien alabaren kasuan bezala esan egingo zenuke etxean. Bai, kontatuko nuke, seguraski. Azkenean, nik ikusi dut kontatu egin detela eta lagundu egin diate. Naiz eta pasa, konturatu nintzen, duela 8 urte kontatu izan banu, lagundu egin zidatela berdin. Bai gurasoek, bai nire arrebak, edo bai beste lagunak. Zure gurasoak beraz, ez ziren
konturatu? Zer Ez. gertatzen zitzaizun? Ez, bat ere ez. Zuk geroago esan zenien, beranduago? Karo, eta ni azkenean nire arrebak beti esan zian, kontatu amari, kontatu aitari, kontatu, hitz egin. Eta nik ez nuen nahi. Eta batez, nik badakit igual nire arreba zeo zer esan du, baina ez du inoiz ere guztiz kontatu. Bera bazekien nik ez nekiela, oza, nik ez nuela nahi hori etxera ekartzea. Baina zergatik, zeren esaten duzu zu indartsua sentitzen zinela aurre egiteko, baina egongo datzean lotxa agian edo horrelako sentimenduren bat? Agian bai, ez dakit, gauza asko aldatu dira, pertsona bezala ere aldatu naiz, eta gaur egun kontatuko nuke, orduan, bueltatzen baldin naiz 8 urte, ez dakit lotxa den, ez dakit beldurra den, ez dakit, azkenean pentsatzen dut, pues, konturatu hartzealea gertatzen nahi dela eta kontatzea, eta jazta. Eta beti dagoela norbait laguntzeko prest? Beti egongo da. Pertsona bat, lagun bat, ama, aita, amona, profesional bat, beti egongo da. Eta laguntza behar da. Jon, orain ikusten dugu nola Jon, indartsu dagoen eta berak esaten du gainera hortik indartuta atera dela horrek, ez dakit, esperantzaren bat edo indarra emango dizuete zuei ere? Bai, noski, gure alabare indartuta atera zen hortik, azkenean oain persona normal bada, bere lagun ohiakin, horren beste min egin ziotenakin, hitz egiten du, ez dauka arazorik, baina bere lagunak beste batzuak dira. Eta bai, Jonek esan duenaren arira, esan nahiko nuke inor umeren bat edo gazteren bat entzuten nahi bada, eta hau jasaten nahi baldin bada, gurasoak beti semeon eta alabon alde egingo dugu. Beti. Orduan, hori nik alabari beti izan dut, eta ni hemen nago eta ni zure aita naiz. Ondo emango gara, gaizki eramango gara. Baina ni beti zure aita izango naiz, eta beti zure alde egongo naiz. Eta kasu hauetan, horrelako kasuetan, umei gaztei esan luzatu mezua, gurasoak beti zure alde egongo dira. Naiz ezberdine izan, naiz Jon bezala, edo kasu ezberdinetan, gurasoak beti zure atzean egongo dira, beti egongo dira, horretarako dira gurasoak, eta hori da beste ikasgai bat ikasi genuena. Mezu hori, eta gurasoei esan, begiratu zuen semei, zer egiten ari dean, eta jokabide arraroren bat ikusten baduzue, moztu, lehen moztu. Maitane, entzuten ari zara, gurasoak ezinbesteko zutabea, inguruan zerbait ikusten dutenek moztu, zer diozu? Bai, bi kasuetan hitz egiten nahi den bezala, 13 urte, 12, esango genduken erabezaroa hasten dan garai hortan, hasten diela askotan, normalen batzutan etortzen die atzetik, baina askotan ordun ematen die, edo hemen azaleratzen die askotan ordun. Ze garrantzitsua dan, beraiek hori esatea, baina Jonek esan duen bezala, berari asko kostatu zitzaion, lotxa ematen die eta bildurra handia izaten dute, zeia jasaten nahi diena jasatzen, ez dakite etxean zer erantzun izan bar duten, edo bere inguruak zer esango duen, orduan ja nahikoa daukate momentu hortan beraiek jasotzen nahi dienakin, orduan asko kostatzen zaie paso hori ematen, baino beharrezkoa da, bai guraso, eskolan bertan, ingurukoei, norbait egongo da, Jonek oso ondo esan du, norbait egongo da, ez bali dago profesional baten gana joan, baina norbait egongo da lagunduko dizuena, baina hau esan egin behar da, ze honek barruan gaitz egiten gaitu, gaitz egiten du, gaixotu egiten gaitu, eta gaina esango genduken jasotzen nahi geanen ez, min hori guregan txikitzen juten geha eta txikitu hortan desagertzeko arrisko handia daukagun eta aurkakoa ez hori ez daukago egin berri desagertu gure leku hartu beharra daukagu eta gure leku hori hartzeko laguntza beharko dugu. Jon, zer esango zenioke orain telebista ikusten ari den gazte bati, bullyinga jasaten ari den gazte bati? Seguraski eta seguro kontatzeko. Norbaitik hurbiltzea eta esatea hau gertatzen nahi da, hau pasatzen zait, ez nahu ondo, eta kontatzea. Beti egongo da norbait. Bai zure ama edo etxean, amonaren etxean, eskolan, profesional bat, esan duen, arrazi guztia maitan, kontatu egin behar da. Aitziberrek barkamena aipatu du, zuk barkatu duzu eta zuri barkazioa eskatu dizute? Nik uste dut nik barkatu detela, baina ni ez diate barkamena eskatu. Ez dakite bai behar deten, gaur egun laguntzeko prest nago, eta naizen pertsona naiz, horri, zoritxarez edo eskerrez, dakit.
Eta, bueno, hori pentsatzen dut orain, eta ez dakit, ez nuke zer aldatuko, atera naizelako, laguntza izan detelako, lagunak dituztelako gaur egun, eta esan duen bezala, fuertea naizelako. Eta laguntzeko prest egon naizelako beti, edo behintzat entzuteko. Eta